Bat. Egunon, ongi etorri, ezer baino lehen. Eskuineko hau erakusketako kartela da. Gogoratu bista hau, inkunable hau gero erakusketan azalduko delako. Fikziozko bista da, ez da benetako bista, Alemaniako autore batek Hispania oro hartzela uste zuenarena. Hau da, fikziozko hiri bat da, eta, gainera, itxura horrekin, hainbat aldiz erabili zen hiri desberdinetarako. Beraz, hori da erakusketaren irudia, beti bezala, bidaia bat egiten dugu ordena kronologikoan. Eta, ohi bezala, kartografiaren historiako funtsezko obrarekin hasiko gara, hemen dugun Claudio Ptolomeoren geografia. Kalitate handiko bi faksimileak dira, bi eskuizkribu desberdinetakoak, bata Frantziako liburutegi nazionalean dagoena, 1480ekoa, eta bestea Vatikanoko liburutegi apostolikoan dagoena, 1460ko hamarkadakoa. Lehenengo kapituluan, geografia eta koreografia zertan bereizten diren ikus daiteke. Eta horrela hasten da gure historia. Lan honek kartografia zientifikoaren sorrera suposatzen du. Bertan, lehen kapitulu bat dago, hau da, garrantzitsua da, geografia eta koreografia zertan bereizten diren izenburua duena. Geografia kartografia matematikoa bezalakoa dela azaltzen digu, mundua irudikatu behar duena, matematika, zientzia zorrotza eta abar erabili behar direna. Hala ere, koreografia xehetasuna arduratzen da, margolariaren lanaz. Eskala handiko kartografia moduko bat izango litzateke, baina hirien bistekin pareka liteke. Ulertzezaten, analogia hau jartzen du. Geografia buru osoa marraztea bezalakoa izango litzateke, munduarekin parekatzen du, eta koreografia, berriz, belarria, begi bat. Bezalako xehetasunak izango lirateke. Hau 15. mendeko kodeks beranduagotik aterata dago. 2. Mende asko igaro dira, Erdi Arora iritsi gara. Zientzietan eta arteetan atzerakada orokorra dago, baita geografian ere. Garai honetan, eskuizkribu erlijiosoetan fikziozko bistak izan ohi diren hirien irudikapenak agertzen dira. Zenbait kasutan, ikusiko dugun bezala, hiri garrantzitsuenen irudikapenak dira. Garai hartan, erlijioa eta historiaren kontzeptua antzekoa zen. Hau beato baten faksimilea da, Liebanako dohatsuarena, 7. mendeko eskuizkribu baten egilea izan zena. Guretzat interesgarria da, bertan Erdi Aroko maparen arketipoa agertzen delako, eta horrelako 14 eskuizkribu kontserbatzen direlako. Hemen, horietako batean, Fernando eta Santzarena, Espainiako liburutegi nazionalean dagoena, gertakari bibliko bat ikusten da. Babiloniaren suntsipena. Agertzen den hiria ez da benetako Babilonia, miniaturistak imaginatzen zuen bezala baizik. 3. Herefordeko mapamundiaren faksimilea da, 1290 ingurukoa. Eta nahiko landua bada ere, Erdi Aroko kartografiaren ezaugarri tipiko batzuk ikusten dira. Oso ohituta ez bazaude, zaila izango zaizu lekuak identifikatzea. Ekialdera begira zeuden, lurreko paradisua goian zutela. Tebatoen sartuta mapa deiturikoa da, baina evoluzionatuagoa. Ardaz vertikal hori Mediterraneoa zen, horizontala itsaso beltza eta Don ibaia. Iberiar penintsula hemen behean dago eta Ebro ibaia agertzen da. Espainiako toponimiaren artean Herkuleseko dorrea eta Santiago de Compostelako katedrala daude. Erdi Aroko eta Errenazimentuko kartografiaren xehetasun tipikoak. Gorriz margotutako itsaso gorria eta Pertsiar golkoa. Eta, bertatik igarotzen den bide honetan, Moisesek urak ireki zituen Israelgo herria igarotzeko. Horrek erlijio inspirazio handia zuen. Non dago Jerusalem? Maparen erdian. Erdi Aroko mapamundietan Jerusalem erdian zegoen, oso gauza tipikoa, oinplanoan irudikatua. Hemen hiri garrantzitsu batzuk daude, baina fikziozkoak dira. Erdian agertzen da mundu lurtar eta espiritualaren erdigunea zelako. 4. Hemen dugu Liebanako dohatsuaren beste eskuizkribu bat, kasu honetan bere mapamundiarekin kontserbatzen dena. Hau Frantziako liburutegi nazionalean dago, San Andres del Arroyokoa da, eta hemen ikus daiteke. Mapamundi zirkularreko diseinu batetik abiatzen da, non hiriak modu landuan baina fikzioz marraztuta dauden. 5. Karta nautikoak 13. Mendean iristen dira, ezagunena 1270 ingurukoa da. Itsaskarten helburua nabigatzea zen, eta, beraz, kartografia zorrotza zen. Karta nautiko bat behar bezala eginda ez badago, ez du balio nabigatzeko. Aurrekoa dibulgaziozko kartografia besterik ez zen, erlijioa irakasteko. Karta nautikoek kostaldeko informazioa dute, horixe delako nabigatzeko interesatzen dena. Toponimia kostaldearekiko perpendikularra da,
eta barrualdea dekorazio arrazoiengatik betetzen da. Hala ere, hiri garrantzitsuak ere agertzen ziren. Hau 1502ko kantinoren planisferioa da, Portugaldar errege errolda bat dena, Tordesillasko itunaren meridianoa agertzen den lehena izateagatik ezaguna, mundua Portugal eta Gaztelaren artean banatzen zuena, erdibana. Eta honela dio. Hau da Gaztelaren eta Portugalen arteko markoa, hau muga da. Bitxikeriak, munduko karta nautikoa da eta, hala ere, hiri handi bat agertzen da, Jerusalem. Zergatik? Bere garrantziagatik. Bide batez, Europako Erdi Aroko gotorlekuaren itxura du. Hau da, hori guztia egileak imaginatzen zuen. Zein beste hiri ateratzen da nabigazioarekin eta itsaskartekin oso lotuta. Venezia hemen ateratzen da, kasu honetan, aintzira batekin imaginatuta. Maparen egilearen interesak islatzen zituen horrek. Afrikan, San Jorge de Minaren gaztelua agertzen da. Gotorleku txiki bat zen, baina Portugaldarrentzat funtsezko garrantzia zuen, Afrikan ezarri zuten lehen lantegia izan zelako. Handik urrearen eta esklaboen merkataritza iristen zen, besteak beste. Haientzat funtsezkoa zen. Garai hartan 3 hiri zeuden munduan irudikatzeko. Jerusalem, Venezia eta gotorleku txiki hau. 6. Karta nautiko gehiago. 1508ko hau Vatikanoko liburutegi apostolikoan zainduta dago eta eredu bera du gutxi gorabehera. Mediterraneoko karta nautikoa ikusiko dugu. Uste dut kostaldeak ezagutu ditzakezuela. Berriz ere itsaso gorriaren irudikapena eta Moisesen pasabidea ikusiko ditugu. Eta zer ikusten dugu hemen hiri garrantzitsu gisa. Penintsularen erdialdean dagoen bat, Toledo dela uste dut, ez dago izendatuta. Eta hemen agertzen dira Genova, kasu honetan Erdi Aroko karta nautikoak egiteko eskola nagusietako bat, eta Venezia berriro. Eta hemen, Jerusalemen, eraikuntza bat agertzen da eta Egipton hiri bat, Kairo. Horregatik diot hori benetan irudikapen simbolikoak zirela, karta nautikoa egin zuenaren interesaren arabera. Italiarra bazen, italiarragoa, Portugaldarra bazen, portugesagoa. Beste aretora pasako gara, gero berriro itzuli beharko dugu honetara. 7. Lazaro Luisen 1563ko atlasaren orrialde ireki baten erreprodukzioa da hau. Karta nautikoz osatutako atlasa da. Ezkerraren erdia itsaso gorria da, hegoaldera begira, hori bai, garrantzi handiko pasabidea Portugaldarrentzat, bertatik ekartzen baitzituzten beren merkantzia guztiak, Indiako piper beltza bezala. Hemen ikusten da Suezko kanalaren garrantzia, non duela gutxi itsasontzi bat trabatuta geratu zen. Beno, bagarai honetan ere pasabide estrategikoa zen Portugaldarrek menperatzen zutena. Haientzat garrantzia duten hiriak ikusten ditugu hemen. Bat, adibidez, Meka da, baina marrazkia erabat fikziozkoa da. Hemen, adibidez, Santa Catalina monasterioa ateratzen da, Sinai mendian, irudikapen komertzialak eta erlijiosoak dira. Eta eskuinaren erdia Mediterraneoko karta nautiko bat da. Mendebaldera begira dago eta penintsula osoan zehar Portugalgo armarria ikus daiteke. Hiri aipagarriak ere ikusten ditugu, hala nola Venezia, bata Alexandria dirudiena eta bestea berriz Jerusalem. 8. Pietro del Masaioren kodexak naturalean edo nolabaiteko fideltasunez hartutako eskuzidatzitako lehen bista bildumatzatar daitezke. Egile italiarronek 1469 eta 1475 artean hainbat egin zituen, baina 3 baino ez dira kontserbatzen. Ptolomeoren geografiaren kodizeak ziren, baina berritasun bat erasten zuten. Hirien bistak zituen eranskina. Vatikanoko liburutegi apostolikoan zainduta dagoen honek bista hauek guztiak ditu. Milan, Venezia, Florentzia, Erroma, Konstantinopla, Damasko, Jerusalem, Alexandria eta Kairo. Florentzia eta Erromaren orrialdetik ireki dugu. Inor hiri horietan egon bada, ikusmenaren elementuak ezagutuko ditu. Ez da aurrekoa bezalakoa, ekialdeko hiriak agertzen baitziren, baina mendebaldeko estiloan irudikatuak. Hemen elementu errealak bereiz daitezke. Faksimilea kalitatezkoa da, naiz eta 80ko hamarkadan egina dagoen eta orain hobeto egiten diren. Urrea zegoen lekuan urrezko ogia dago. Oraingo materialak pergaminoa imitatzen du, pergamenata deitzen da, hau da, jatorrizkoen ia berdinak diren faksimileak dira. 9. Handik gutxira, prentsa batetik ateratzen den bista inprimatuen lehen bilduma agertzen da. Zein obratan? Honetan. Lur santurako erromesaldia. 1486koa, von Breyden-Baskleriko alemaniarrak egina, margolari batekin bidaiatu zuena. Eta, naturalki hartuz,
igarotzen zen hirien bistak marraztu zituen. Liburu honek hainbat berezitasun ditu. Lehenik, hemen agertzen diren bistak hiri bista baten lehen bertsio inprimatua direla, adibidez, Veneziako goikoa edo Lur Santuko behekoa. Eta lehen bidaia liburu ilustratua da, eta, gainera, mapa tolestuak dituen lehena, hau da, modu modernoan pentsatuta dagoena. Espainian 1498an edizio bat argitaratu zen. Veneziako bistak formatu ikusgarria du, nahiko deigarria. Ez da benetako bista bat, panoramika bat baizik, mugikorrarekin egina bezalakoak, argazkiak kateratzen eta gain jartzen egiten direnak. Izan ere, bista hau ez da horrela existitzen, garatuta dago, baina Venezian egon denak bere elementuak ezagutu ditzake. Hori xilografia egina zegoen, zizelkatutako zurezkotakoak. Eta beheko hau mistoa da Jerusalemgo bista baten eta Lur Santuko plano baten artean. Bista erdian dago, baina formatu handiko plano zabalgarri bat ere bada. Lur Santuko hau liburutegi nazionalean dago, eta Espainian inprimatu diren bi mapa inkunable bakarretako bat da. Bestea Pomponio Melaren geografia batean dago. Hau izango litzateke, beraz, inprimatutako hirien lehen atlasa. 15. mendean, Musterrek kosmografia bat atera zuen, non hiri asko agertzen ziren, goiko hau bezala, Parisko plano xilografiko bat. Eta beheko hau Kairoren marrazki bat da, atlas nautiko batean sartua, Pirirre izen baten kopia dena, non hiru piramide ikusten diren, ez oso ondo marraztuak, egia esan. Seguraski ez zion bisita naturalik egin. 11. Handik gutxira, 1593an, eta baita Alemanian ere, Nurembergen Liber Kronikarum medo Nurembergeko kronikak argitaratu ziren, askoren iritziz formatu aldetik inkunable ikusgarriena dena. 1800 ilustrazio xilografiko ditu, baina egurrean landutako 600 besterik ez. Zergatik? Izan ere, Hispaniako bista horrek, adibidez, 7 hiri desberdinetarako erabiltzen ditu. Garai hartan, tako bat egitea garestia zen, eta 99 bat hiriren bistak ditu, baina benetan 30 baino ez dira benetakoak, naturalki hartuak. Zeintzuk dira? Batzuk, jada ikusita, garrantzi historiko edo erlijiosokoak, adibidez, Jerusalem, Erroma, Konstantinopla eta gainerakoak Alemania erdialdekoak dira. Zergatik? Izan ere, jaun horrek bizi zen lekuan saltzen zuen bere obra, eta ez zen gauza bera bere herrikide bati hiri baten fikziozko bista bat aurkeztea, ezagutzen ez zuena edo ezagutzen zuena. Nurembergen argitaratu zen eta Nuremberg da testurik gabe orrialde bikoitzera agertzen den hiri bakarra. Hau ale argiztatu baten faksimilea da. Institutu Geografiko Nazionalean badugu original bat. Koroaren gure bitxietako bat. Gainera, latinezko edizioa dugu, bata latinez eta bestea alemanez. 12. Argentina Estrasburgoren latinezko izena da, zilarragatik, ustez. Katedralaren dorrea, naturaletik hartua, takotik ateratzen da. Zergatik ateratzen da eta hain nabarmena da? Bada, garai honetan eta 200 urtez, Estrasburgoko katedraleko dorrea kristautasunaren eraikinik altuena izan zelako. Hau da, marrazkia ateratzeko eta testua inbaditzeko artifizio hori, behar bada, nahita egina da. Bada, hauxe da Europa osoko lehen bista inprimatuen bilduma, naturan hartutako hiriekin. 13. Eta puntu kritiko batera iritsi gara erakusketan. Hirien lehen atlas espezifikoaren agerpena, Civitates Orbis Terrarum, 1572an. 2 urte lehenago historiako lehen atlas modernoa argitaratu zen, Abraham Orteliusena, eta horietako bati geheneen dugu. Ptolomeoren ohiturari jarraituz, hiriena ere atera behar zela pentsatu zuten. Horregatik atera zen 2 urte geroago hirien lehen atlasa, Civitates Orbis Terrarum. Georg Brownek eta Fran Hogenbergek egin zuten. Eta azkenean, urteak eta hamarkadak igaro ahala, 6 liburukiko obra bihurtu zen eta 500 hiri edo gehiago izatera iritsi zen. Espainiaren kasuan, 35 tokitako 45 irudi zeuden. Batzuk ez dira herriak, adibidez, El Escorial edo San Adriango tunela, Euskadiko kartografiari buruzko erakusketan ikusgai egontzena. Koloretako ale argiztatuaren kopiak dira. Hemen ikusten da, adibidez, Burgosek eta Donostiak orrialde bera dutela, baina bi xafla desberdinetatik abiatuta. Erabiltzen ziren kobrezko jatorrizko plantxen zinkezko erreprodukzioak dira. Kobrezkoa ez da kontserbatzen, baina berdin-berdinak dira hauek, baina zinka ukitu egin daiteke. Zuloan grabatuta daudela ikus daiteke. Hau tintaz estaltzen da, garbitu egiten da, torkulu batean sartzen da, prentsa batean, eta irudia paperera transferitzen da.
Jakina, marrazkiak kalderantzizkoa izan behar du. Grabatzaileen errore tipiko bat marrazkia zuzenean plantxan eramatea zen, eta, beraz, inprimatzean alderantzizkoa ateratzen da. Hemen ditugu Burgos, Donostia, BLVAO, bigarren abrekin, baina ez da falta ortografikoa. Egileak azaltzen du Bilbo latinezko belun badum. Etik datorrela. Ez dakit nondik atera duen edo asmatu egin duen. San Adriango tunela hemen dugu, ezkerretara, eta hori, bere garaian esan genuen bezala, Gasteizko azokara doazen pertsonaiak dira. Ipar Euskal Herriko beste batzuk ere agertzen dira, eta hemen dagokien plantxa. Marrazkilaria, Joris Oefnagel, Espainian zehar ibili zen 1563 eta 1567 artean, eta bertan dauden bista gehienak egin zituen, naturalean hartuak eta gero atlasean grabatuak. Andaluziako bista asko daude, batzuk ez dira hiri garrantzitsuak, hala nola Alama eta Efila, eta ez dago, adibidez, Madril. Oefnagelek hortik bidaiatu zuelako da, ez du beste azalpenik. 14. Zibitate Sorbis Terrarum meta antzeko beste atlas batzuk Europako hirienak ziren. Baina 15. mendean mundu ezaguna zabaltzen hasi zen. Aurkikuntza handiak egiten hasi zen, eta Europako publikoari deigarria egiten zaio ezerrez zegoela uste zuten leku batzuetan zibilizazio handia egotea. Tenochtitlan edo Cuzco bezalako hiriak agertzen dira, populazioan Europako hirien parekoak zirenak. Eta itsaso zaraindiko hiriei buruzko atalak ere badaude. Adibidez, erdialdekoa kolonia portugaldarrei eskainia dago. Kalikut dago, Vasco de Gama iritsi zen lekura, eta piper beltza aurkitu zuenean. Ez da Kalkutarekin nahastu behar. Hemendik, lehen piper beltz karga zuzena ekarri zen Indiatik Europara. Izan ere, hemen elefante bat agertzen da, Hormuz, Kananor, eta eskuineko hau, titulurik ere ez duena, San Jorge de Minako gotorlekua da, hau da egiazkoa, eta lehen Afrika erdia okupatzen zuen. Beraz, horrek garrantzi handia zuen haientzat, baina ez zen oso garrantzitsua. Eskuineko txikia Tenochtitlanen plano bat da, Hernán Cortés iritsi zenean, laku batean zegoen, eta horregatik eman zioten atentzio handia. Marrazki batzuk hartu, gutun bat bidali eta hau Europan inprimatu zen. Gaur egungo Mexiko hiria ez dago laku batean. Bertan, akatsa egin zen. Jatorrizkoa zuzenean kopiatu zen zurezko xaflaren gainean, eta inprimatzean alderantziz ikusten da. Hau Zibitate Sorbis Terrarumean irteten zen, baina garai hartako beste atlas batean ere ateratzen zen, Theodor de Bricoan. 15. 16. mendearen hasieran, Holandan, mapa orlatuak iristen dira hirien bistekin. Orla bat dutelako deitzen dira mapa orlatuak. Orla horietan, eskualdeko jantziak dituzten pertsonaiak agertzen dira, eta eskualdeka, gizonez, emakumez eta, batzuetan, kategoria sozialen arabera banatzen zituen. Noblea, nekazaria, merkataria. Eta orlan ateratzen diren miniaturazko bista hauek Zibitatesetik aterata daude, Bilboko hau bezala. Hau da ezagutzen den Espainiako lehen mapa orlatua, 1610 ingurukoa. Itxura estetikoa oso interesgarria da, nahiko politak dira, eta hori da lortu naizena, erakargarritasun estetiko bat ematea, gero hobeto saltzeko. Eta, izan ere, antzinako merkatuan gaur egun mapa garestiak dira, oso politak direlako. 16. Beste mapa orlatu bat dugu, Espainiako batzuk ditugu institutuan, 1623ko biztxerren hau da, eta antzeko eskema bat ikus dezakegu. Zibitatesetik kateratako bistak eta bertako pertsonaiak. Hemen, adibidez, El Escorial agertzen da eta hemen Madril, baina hau ez da Zibitatesetik atera. 17. 16. mendean jarraitu dugu eta garai hartan munduan zegoen hiri planorik monumentalenera iritsi gara. Pedro Teixeiraren Madrilgo planoa, 1656koa, monarkia hispanikoa goraipatzeko egina. Plano hau kobrezko 20 xaflek osatzen dute. Munduan 7 baino ez dira kontserbatzen, baina Institutu Geografiko Nazionalak 1881ean bergrabatu zituen plantxak. Izan ere, hortik dabiltzan edizio guztiak, Madrilgo udalak edo beste batzuek erreproduzitutakoak, askotan jakin gabe, institutuak egin zuen faksimiletik datoz, jatorrizkoaren berdina da, metodo fotografikoen bidez egin zelako. Hori atari batzuetan dago, Madrilgo kaleetan. Erakunde batzuek guregana jo dute esanez. Teixeira bat dut, 1656koa. Begiratzen diogu eta albiste txarra ematen diogu ezetz. Oso baliotsua da, baina institutuak egin zuen 1881eko kopia daukazu. Izenburuak honela dio.
Mantua Carpetanorum sive matritum murs regia, hau da. Karpetanoen mantua edo Madril, errege hiria. Mantua, penintsularen erdialdean bizi zen erromatarren aurreko herria. Madril, antzinatean, ez zen tradizio historiko handiko hiria. Orduan, esan zuten. Jatorri mitikoa eman behar zaio, Ptolomeon jada ateratzen zen Karpetanoen mantua da. Baina ez da benetan mantua, ziurrenik bilamanta izango litzateke. Teixeirak hau dio. Eraikinen taulan, hegoaldera begiratzen duen zatian, letrak eta zenbakiak agertzen dira, naturalera aterata daude eta horietako bakoitzaren ateak eta leihoak zenbatu ahal izango dira puntu. Ez dakit egia den, baina planoa, jakina, monumentala da. 18. 16. eta 17. mendeetara iritsi gara eta kalkografiaren teknika da nagusi. Orduan Madrilgo beste bi adibide daude, garai hartako alemaniar atlasetan ohikoak zirenak, non planoa eszena desberdinekin konbinatzen den. Aranjuez, errege jauregia, zezenketa bat plaza nagusian. Eta hemen, Madrilgo bista bitxi bat, non akas bat dagoen nondik atera duen jakiteko. Jarama ibaia jartzen du, Manzanaresen ordez, Madrildik igarotzen dena. Jakina, hau grabatzaile flandestar holandarrek egina zen, Madrilen ere ez zirenak egon, plano askorekin gertatzen zen bezala. 19. Beste gelara itzuliko gara. Kobrez grabatutako bistekin jarraituko dugu. Kobrezko xaflak buril batekin grabatzen dira hutsunea uzteko eta, ondoren, tindatu eta inprimatzeko. Batzuetan egin, markatu eta azido bat botatzen zen, marraztuta zegoen eremuan bakarrik hozka egiteko. Zibitatesen goiko bista hau ere El Eskorialekoa da, eta behekoarekin alderatu nahi izan dugu, El Eskorialekoa mende bat geroagokoa, askoz ikusgarriagoa. Blaeu izeneko editorearen hau, gainera, atlas batean datorren horri tolestua da, 16. mendeko atlas kartografiko handiena. IGNN, horri tolestu hauek bezalako biditugu. 20. Esaten genuen zibitate sorbiz terrarumean ez zela Madril agertzen, naiz eta imperio boteretsuenaren hiriburua izan, garai hartan. Baina hori berrargitalpen batean zuzendu zen, non norbaitek 1623 desagertutako Manzeliren Madrilgo plano bat lortu zuen eta barne hartu zuen. Hau bezala biditugu institutuan. Goikoa hirien atlasean koadernatuta dago eta behekoa aske lortu genuen. Behekoak garrantzi berezia du sinadura honengatik. Bean, ezkerrean, sepia tintan, hau da, eskuz, V bikoitza oilar FZ. Jartzen du, Wenceslaus oilarrek grabatu zuela esan nahi du. Hau ikusi genuen, erosi genuen, sinadura oilarrena zela ikusi genuen, oilarren beste sinadura askorekin alderatu genuen. Oilarrek Cansoniusentzat lan egin zuen, atlas honen editorea zena. Baina manipulazio modernoa ez delako behin betiko froga, Espainiako Ondare Kulturalaren Institutuak eman zigun. Tintak eta euskarriak aztertu ziren. Dena primeran atera zen, kobrezko arrastoak, noski, kalkografiaz inprimatuta zegoelako. Sinaduran ezurretako beltza zegoen, 16. mendearekin bateragarriak ziren tintak. Horrek esan nahi du IGNN aurkitu genuela Madrilgo planorik zaharrenaren grabatzailean hortzen, Teixeirarena baino lehenagokoa, Madrilgo planorik zaharrena zela uste zelako. Baina hori da Madrilgo inprimatutako planorik zaharrena. Duela pare bat urte aurkitu zuten, eta ministerioaren aldizkarian argitaratu zen. Gainera, ez dago tolestuta, eta horrek baieztatzen du ale esentua dela, grabatzaileak eskuz sinatua eta tolestu gabea, ziurrenik tirada egiaztatzeko, normalean azalik gabe daudenak tolestuta daudelako. 21. Hau Teixeiraren atlasaren bista sorta bat da, Euskadi mapetan erakusketan egontzena. Egia esan, kostaldeko kartografia da, baina txori ikuspegi itxurarekin. Eta Euskal kostaldeari eskainitako zatia ekarri dugu. Atlasa 1624koa da. Pedro Teixeirari Espainiako kostaldea zeharkatzeko agindu zioten, defentsari begira kostaldearen egoera egiaztatzeko. Funtsezko zatia Frantziatik hurbil zegoena zen, Espainia inbaditu zezakeen bizilagunik hurbilena. Eta hemen ditugu, beraz, Gipuzkoako kostaldea, Bizkaiko kostaldea, batzuk izenburua dutenak, beste batzuk ez. Lekeitio, Ondarru, Bermeo, Bizkaiko Armarria. Gipuzkoako kostaldea, Getaria, Zumaia, Mutriku eta hau da Bidasoaren ibaiaoa Hondarribian. Atlasak Espainiako kostaldeko bista gehiago ditu, baina hau Euskadiko hautaketa da. Hau nahiko bitxia eta nahiko polita da. 22. Madrilgo bista tipikoa da, San Isidrotik, Segoviako zubiarekin, baina erdi fikziozko bista da. Hemen,
Ortodoxo edo erdi musulman estiloko kupulak ikusten dira, badirudi grabatzailea ez dela Madrilen egon. Beste grabatu batzuetatik ezagutzen dituen formak hartzen ditu. Eraikinen legenda bat dator, baina horraz kupulak ikusten dira, eta horietan, egiaz, kupula erdi esferikoak daude. 23. Kobrez grabatutako bista gehiagorekin jarraituko dugu. Beste bi bistas ditugu hemen, bata Toledokoa eta bestea Burgoskoa. 24. Beste bista bitxi bat dugu hemen, Tenerifekoa delako, Tenerifen inoiz egonez den norbaitek egina. Orain hegazkin bat hartu eta 2 ordu eta piko barru gaude Tenerifen, baina, garai hartan, leku exotikoa zen, eta ziurrenik ez zenuen inoiz bisitatuko. Teideren altuera deigarria da. Itsasontziak olatu handi batzuen artean agertzen dira, Eraztunen jaunaren mordor gogorarazten dutenak. Ikusgarritasuna bidaia liburu batean transmititzen saiatzen dira, errealitateari jaramon handirik egin gabe. 25. Plano hau nahiko bitxia da, 1681 da eta Toledoko elizbarrutiko mapa bat da, Alkala, Toledo eta Madril bezalako hirietako plantxekin batera. Hauek, ziur askoz gehiago erabili dira bereizita eta erabat birrinduta eta lausotuta daude prentsa kobrezko plantxetatik pasatzean. Kobrea material biguna da, eta, azkenean, lautu egiten da eta marrazkiaren sakonera galtzen du. Orduan ikusten da hauek askoz erabiliagoak direla. Beste kuriositate bat dauka, horietako batean, Toledoko elizbarrutian, oran agertzen da, Tunisian, lehen elizbarruti honetakoa zena. 26. Bilboko eskuz egindako bista. Eskuratu genuen, eta badu berezitasuna, eskuidatzitako bista guztiek bezala. Bakarrak dira. 1670 urte inguruko hiria da. 27. Kolorea rosa, berde, hori hauek 17. mendeko Alemaniar atlasetan ohikoak dira. Kasu honetan Bartzelona dugu behean, portuaren bista batekin, eta goian Mahongo portua. Mahonenak kalderantzizko titulua du. Hasieran, grabazioak astipikoa zela pentsatu genuen, baina ez. Bista horiek zobraskopio izeneko aparatuetan erabiltzen ziren eta sakonera simulatu nahi zuten. Ispilu multzo bat jartzen zen, infinitura enfokatuta zegoen eta sakontasun sentsazioa ematen zuen, beno, ez sentsazio handirik. Sakontasun plano desberdinetarako oso irudi kontrastatuak eta kolore desberdinetakoak erabiltzen ziren beti. 28. 19. mendera iritsi gara eta litografiaren teknika agertzen da. Litografia ez da jada grabatzea, baizik eta kareharri leunduak erabiltzea, non arkazko ipetxu batekin marrazten den. Uraren eta tintaren arteko aldaratzearen printzipioan oinarritzen da. Harria tindatzean, tinta marraztuta dagoen lekuan geratzen da, eta ura kendu, garbitu eta inprimatu egiten da. Bista litografikoen fintasuna askoz ere handiagoa da. Behekoa Toledoko koloretako bista polita da, 19. mendekoa eta Madrilgoa goikoa. 29. Hau harri litografiko originala da. Diploma bat da, ukitu daiteke, ez du inolako erlieberik, hau da, prozedura kimiko bat da. Tindatu, gainean paper bat jarri, presio pixka bat egin eta inprimatu egiten zen. Kolore bat baino gehiago nahi izanez gero, doikuntza marka egiten zen horria harri desberdinetatik eta kolore desberdinekin pasatzen zen. 30. Goiko bista Alakanteko portukoa da, hori ere litografikoa. Madrilgo behekoa Guesdonena da, airetik ateratako litografia bistako albumak zituen frantses batena. Baina zalantza dago benetan airetik ateratakoak diren ala ez. Izan liteke, argazkigintza eta globoa existitzen zirelako, baina ez dago adostasunik benetan egan egin eta argazkiak ateratzen zituen edo fikziozko txori baten ikuspegiarekin egiten zuen. Hori iraganean egiten zen. Badira hegaztibistako bistak, fiktizioak zirenak egan egiteko modurik ez zegoelako. 31. 19. mende barruan, IGNRN aurreko erakundera iritsi ginen, hau da, estatistika batzordera eta Francisco Coelhok zuzendutako aurreko batzorde batzuetara. Hau ez da litografia, kalkografia baizik, 19. mendeko bigarren erdialdekoa. Probintziako mapak zituen atlas bat atera zuen eta probintziari, kasu honetan Gipuzkoari, zonalde batzuen xehetasunak gehitzen zizkion, hala nola Donostia, Getaria, Tolosa ingurua eta abar. Ingurumeneko guztia deskribapenak dira, datu estatistikoak. Deskribapen horietako batzuk gaur egun politikoki okerrak dira. Honetan ez asko, baina beste batzuetan bai, bertako biztanleei buruz dituen iritzi ez hitz egiten duelako. 32. Era berean, kobrez grabatutako Bizkaiko probintzia ateratzen da xehetasun ezberdinekin.
Eta informazio estatistikoarekin, Espainia osoko informazio estatistikoa biltzen zuen atlasa izan nahi zuelako. 33. Eta hau Arabakoa da, suposatzen dut hemen ezagunena. Hona hemen Gasteiz, Amurrioko inguruak, Urduña, Gasteizko inguruak, Laguardia eta Aguraingo inguruak. Kartografia nahiko zehatza eta bitxia da. 34. Eskuinekoa, Gasteizko bista kalkografikoa da, eta original bat dugu institutuan. Irudian, egungo Andre Maria Zuriaren plaza agertzen da. Jatorrizkoan, 1864an argitaratua, El Museo Universal izeneko aldizkarian Plaza del Mentirron jartzen zuen. San Miguel dorrea agertzen da eta, bertatik, Zeledon jaisten denetik. Ezkerrean, 1888ko plano bat, Gasteizkoa, baina gardentasunez gain jarrita dagoena, gaur egungo ortofoto batekin, 19. mendean Gasteiz nolakoa zen eta orain nolakoa den ikusi ahal izateko. Hala ere, Casañal eta Zapaterok Gasteizko kanpai zonalde deitutakoa ordezkatzen du, Gasteizko elizetako kanpaiak entzuten ziren lekua. Orduan Ali, Aretxabaleta eta inguruko herriak ere agertzen dira. Eta tira, bitxia da ikustea nola hasi den hiria denbora gutxian. Hauek ontsak dira, hau da, lakua. Eta gaur egun, Gasteiz asko hasi da iparralderantz, Ibaiondo, eta 35. Eta azkenik, Donemiliagako Goldea, oso dokumentu baliotsua, Araba osoko benetako izendegia delako, beno, garai hartako Araba. 1025. urtekoa da, 1000 urte bete zituen iaz, eta ez pentsa probintzia askok beren herri guztietako toponimoen zerrenda hain zaharra dutenik, kasu honetan bezala. Hemen Arabako lautada osoa ikusten dugu, baita Miranda de Ebro ingurua ere. Dokumentu honetan lehen aldiz agertzen da Gasteiz izena, besteak beste, hemen ikusten dugu, Gasteiz tartekatuarekin. Hor seinalatu dugu. Gutxi gorabehera agertzen diren toponimoen 90% euskaldunak dira. Garai hartan, Arabako hizkuntzarik ohikoena zen, naiz eta hego-mendebaldean, latinezko zenbait hitz ikusteaz gain. Ripa, adibidez, gaztelaniaz ere erabiltzen hasi ziren. Gauza bitxia da, izan ere, garai honetan, lehentxeago, gaztelania sortu zen Ebro ibaiaren iparraldean, egungo Euskadiko mendebaldean, Arabako eta Bizkaiko mendebaldean, Enkarterrian, Gaubea eta Burgosko iparraldean, Ebro ibaiaren gainetik dagoen guztia. Orduan bitxia da, baina ikusten dira gaztelerazko izenak. Antepardo, Casicedo.